itzaldiei buruzko hirugarren itzaldea. Itzaldi potentzia dator, handazkau gure zorriekola, historialaria, historia doktorea eta ikertzailea, eta bere ikerketan behar jorratu du untzigintzak buruzko arloa. Gero bestalde, Mari Perona, ondiotarra, beste hori baian dako itxasuntziak berak bere eskuz eta zorroztasun askoz inditu bere tailerrean maketetan, eta hortaz aparte, beha izan zen multizabaliko funtsa eta garai eitako ontzioretaz gordetzen dian dokumento bakarrenetarikoak, eta bere garantzi historikoan bila du, beste alba horrek baino tenizko ontziak eta beste asko plan horretan bila biarretuta. Magillo izango gabe, bere pasatei ditzara. Arratsaldeon eta mila esker dela etortzeagatik. Lujoa da, maskarari gabe, hitzaitea, eta oso pozgarria da hainbeste jendea ikustea hitzaldi batean. Normalki ordu honetan igual poteon eta hobeto zaudete. Hain izan komentatzen leheno, benetan Orion eta hori ibaian sekulako altxorra, sekulako ondarea dakazute lotuta untzigintzarekin. Nire lehenengo harremana Orioko untzigintzarekin zantzen, oandela 30 urte baino gehiago, hasi nitzanean tesisa egiten untzigintza Gipuzkoan 18. mendean. Gero, hainbat ikerketak egin ditut untzigintzakin lotuta, eta beti dokumentotan, bai untzigintzarena, bai edozein arlotan, agertzen da Oria ibaia bere historian bi ardatza nagusia esan dutela. Eta bi ardatza nagusi horiek egon dira lotuta urarekin. Oria ibaiaren urarekin eta itsasoren urarekin. Dakagu Gipuzkoan dokumento bat oso zarra eta oso garrantzitsua, 1983koa, deitzen dena erderaz Fuero de Ferrerías. Da legealdi bat berezia, bakarra agertzen direna Gipuzkoako herri batzuek, hortan daude Oria ibaiako herriak, Orio eta Usurbil bereziki, dakatena eskubide berezi batzuk saltzeko burnila Gipuzkoan eta Gipuzkoatikan kanpora. Orduan, hor ja ikusten da, Hori ibaia eta Orioko jendeak dakatela lotura handi bat merkataritzarekin. Beste aldetik hande bai, dokumento zarrak eta de bai edozin aztarna arkeologikoa esaten du Orioko jendea lotura oso estua zandula itsasoarekin eta beti izan dutela marinaleren bokazioa. Merkataritza hain inportatea, hain garrantzitsua esatea, bere ondorioak esan ditu. Eta ondorio basan da, hoi aurrera ateratzeko zu behar duzu tresna. Eta tresna esan du baldin bada merkataritza bat lotuta ibaiarekin eta lotuta itsasoarekin, tresna dia itsasontziak. Hor garrantzi hartu zuen sektore bat ibaia osoan, Oriotikan Aiara, Usurbil eta Zubietaraino untzigintzaren sektorea. Eta untzigintza, ikusten dugu hainbat untziola daude, eta ikusiko aurreago, eta untziolak garrantzi oso desberdinetakoak. Ikusten dugu untziola horiek zantzirela momentu historiko askotan garrantzitsuenak, ez bakarra Gipuzkoan, Euskal Herrian eta batzuetan peninsulan ere bai. Untziola hauek egin zuten eta ikusiko du aurreago, intzuten hainbat mota itxasuntziarena. Agertzen dira itxasuntzia mota askokoa, barietate askokoak, tamaina askokoak, baino hemen, eta importantea da, eta horregatikan Oria ibaia zan da Pasaia edo Pasaia baino garrantzitsuagoa, zati beti pentsatzen dugu Pasaiko portuan, untzigintzan zati espezializatu ziren itxasuntzi handiak egiteko. Itxasuntziak bi helburuarekin, bat armadak, eta beste aldetikan indiasko karrera esaten dena merkataritza Amerikarekin. Hau eta, zan dugu, dakagula merkataritza bat oso importantea, merkataritza saltzeko kanpuan, eta behar dugula tresna merkataritza egiteko.
Sektorea garratzeko esan behar du baliabide batzuk o baldintza batzuk bere aldera direla. Eta hemen, Oria ibaian eta bai beste gunetan, Gipuzkoako gunetan, agertzen dira baldintza batzuk lagundu zutela sendotzeko sektorea. Lehenengo, Oria ibaian bereziki Usurbildikan Orioren puska hau, sostela baldintza batzuk oso egokiak gradak barkua eraikitzeko eta ibaiara botatzeko. Beste aldetikan, genuen inguruan egurra kalitatezkoa. Garai horretan garrantzi asko dakate aritzak. Eta aritza tamaina desberdinekoa, bravo esaten direna, haundile eta trasmotxoa, txikiagoak eta ematen zaiote forma berezia. Baina zu poseu zuzan egurra asko eta kalidadezkoa, baina ezin baldin badauzu garraiatu untziola arte, jaidakazu. Erreixa zen, nahiko erreixa zen, untziolara jeiztia egurroiek. Garai horretan, untziolak bi materiala nagusia zakaten. Alde batetikan egurra eta beste aldetikan burnila. Esan dugu, 1983an agertzen dela Oria ibaia burngintzan leku gune nagusia bezala. Orduan, alde batetikan zuten egurra eta beste aldetikan zakaten bihartzuten egurra. Zu dakazu lekua, dakazu materialak, baino eskulana falta duzu. Bai ikusiko dugu, zantzen utela ibaia honetan, hainbat untziegile oso ospetsuak, bertakoak, beste batzuek kanpotik antorri zela lanera, eta hori dena egin zuten sustatu sektorea. Hala ere, lehenengo dokumentuak untzigintzaren buruz, Oria ibaiarena eta Oriokoa dira 16. mendekoak. Hoi ez du nahi esan, lehenotikan ez egotia sektore bat hemen untzigintzarena, baina ez dakagu aztarnak dokumentalak. Garbi geldatzen da dokumentazioan 16. mendean, bukaeran, sektore hau dela garrantzitsuena Orioan bi aldetikan. Bai ze aberastasunak hartzen du herritarrai eta beste aldetikan zenbat eskulana lan egiten du sektorean. Hala ere, Oria ibaia ez dago zalantzarik dela leku bat oso garrantzitsua untzigintzan, baina historia ez da zan beti lineala. Bere gora berak esan ditu momentu onak, bestiak esain onak, baina beti berpiztu eginda eta berrikuntza bat eman da sektorean aurrera jarraitzeko. Untziolak, hau da plano bat, bere garaian Jesus Mari Intzula, ingenuenian Oriako ibaiaren liburuxka bat, nere hasieretan, eta hor ja agertzen zen, importantea zegoela. Esan dizuten bezala, Oria ibaia untzigintzaren sektorean zan da Pasaia bezain importantea o importanteagoa. Zergatikan, alde batetikan, zergatik intziren itxasuntzi asko, produzioan aldetikan, eta beste aldetikan, zergatik intziren itxasuntzia haundilak. Haundilak egia esaten 800 tonatikan 1200 tonara. Eta hoi, itxasuntzi haue bai ikusten ziren eta dokumentuan agertzen ziren, navegazioan emaitzak oso ematen zuten, eta bai iraupena denboarena bai itxasoan ona zirela. Hau dela eta ikusten dugu udalerri desberdinetan daudela untziola desberdinak. Nik untzigintzan lanian, eta ez du nahi esan ez daudela beste untziolak, dakaten kontrolatuta haue dira. Usurbilen agertzen da Mapil, 16. mendetikan 19. mendera, eta segurazki importanteena da. Gero agertzen da eta berdina da dokumentazioan izena desberdinetakin Aginaga, Zakoeta, Istillaur edo Astillero, 16. mendetikan 20. mendera, Urdaiaga o Urdazaga, 16-18. mendean lanian, Rutarte, 17, Zubieta, 17, eta Uriberri, 19, mendean. Orion zerrenda lanakin haundiagoa da. San Nikolas Elizako ontziola 16-17. mendean, Ondartxikiako ontziola 16. mendean, Oria Erriberako ontziola 17-18. mendean, Vicente Josek Seguraren ontziolak gero hitzengo du Jesus Mari Dikerena
1785-etikan 19. mendera, Zamaristi, 19, Saria, 19, Mutiozabal, hor dakazutena 20. mendea, eta debai 19 lehenengo Mutiozabal, Aniri eta Enbil 20. mendean, Hortzaika 20, Astilleros de la Horia 20 eta Ostolaza 20. Haian, debai udalerrian agertzen zaizkit 3 ontziolak. Arratola, 17-18, Altxerri, 17-18, eta, kuriosidade bezala, Astillero San Milibia ontziolak SL 20-21, que ikusiko duen bezala, ja ez dute iten itxasuntziak, iten dute azpiegiturak, que esaten dutena berpistea. Pentsatu behar dugu, nolakoa ziren ontziolak 16-18 mendean arte? Bi salbuespenarekin, Erriberako Orioko untziola eta Mapil untziola, esakaten azpiegitura bat orokorra. Ziren leku batzuk, erabiltzen zirela, untziaren lanak egiten ziren denboan. Hor, pilatzen ziren bai egurrak, jendea, eta bukatzen zenian lana lekua justen zen. Normalki, lurrak o lekuak erabiltzen ziren udalarenak. Lurra publikoa ziren. Erabiltzeko lurra horiek pagatzen zen kanon bat, kaso batzuetan agertzen da, baldin bada untziegilea herriarena o ez da pagatzen o pagatzen da gutxillo, eta ez bakarrikan hemen agertzen da Gipuzkoako hainbat herrietan, eta hoi bakarrikan erabiltzen da, pagatzen da, iten da itxasontzila eta usten da. Normalki leku hauetan egiten dira itxasontzila txikiak. Baina egin behar baldin badugu itxasontzila handiak, adibidez Mapil eta Orio ontziola, Erriberako ontzioletan, hor bai behar da azpiegitura bat. Dakagu dokumento batzuk, 18. mendea bukaerakoa, eta ideia iteko, eta egia hitzaiten 16. mendetikan 18. mendera. Itxasontzi bat, 600 tonelada iteko, ontziolan pilatzen ziren momentu batzutan 700 eta 800 personak. Eta momentu gutxienetakoan ziren 100-200 persona. Daude beste persona mendietan lanian. Persona horiek ez dira esaten normalki herri baten ez dago hainbeste langile espezializatuta lan hauetan. Karri berda beste lekutatikan. Horregatikan egiten dira langileentzako hainbat etxia loiteko, bai nola dia itxasontzi handiak eta bihar da azpiegitura bat askoze konplexuagoa daude txabola batzuk o biltegi batzuk, egurrak, burnilak eta tresneria gordetzeko, bai agertzen dira baratzak, eta dakagu kuriosidade bezala, Mapil lurreremuan hasieran herriarena da eta pasten da esatea pribatua, herriak jartzen dula baldintza leku hoie betik txukunak egon behar dutela. Kontuta egon behar dutela. Zerratika, erabili behar zirenian berriro beste itxasontzia egiteko pres egon behar zutela bezala. 19. mendetikan aurrera, ja jabetza ez da publikoa, untziola denak agertzen dira poliki pribatuak esatea, eta dakate azpiegitura bat irankorra. Eta debai ikusten dugu, hasten direla sartzen tresneria, teknologia berriarekin eta lurrun makina. Eta lehenengoa sartzen dula lurrun makina da Mutiozabal untziola, hor dakazutena argazkian, kedela lehenengo Mutiozabal gaur egunian Arin eta Enbil enpresa dagoen lekuan. Eta debai tresneria hoi sartzen da, bigarren Mutiozabal untziolan, gaur egunian berreskuratu duzutena, hor dakazutena bere onduan planua. Udan dakazute hor, bi Mutiozabal planuetan. Ekoizpenaren evoluzioen aldetikan, gertatzen da, esan dizutena, leheno, bere goraperak dituela, eta gorabera hori dira, batzuetan, arrazoi endogenoak, propioa sektorarena, baina beste aldetikan, kanpotikan, hainbat arazoak, hainbat egoerak, lagungarriak egiten duzutela sustatu eta garatu sektorea. Garapen handia tortzen da sektorean 16. mendean.
Eta ematen da, garapena hori, zergatik daude, baldintza batzuk direla egokiak garapena hori egiteko. Alde batetikan, dakagu Gazteluko koroa dela momentu horretan indartsuena. Errege katolikoa dakagu, eskontzen dira, eta hauek dira dakatena imperioa, Europako imperio handiena. Eta dakagu imperio bat Atlantikoren bi aldetara. Alde batetikan Europan aldian eta beste aldetikan Amerika. Eta bi lurra horiek imperioarena lotu egin behar dira. Eta lotzeko eta kontrolatzeko itsasontzia behar dira. Beste aldetikan da garai bat pakearena. Pakea baldin bada, posible duzu egin merkataritza, eta merkataritza egiteko, esan dugun bezala, tresna erabiltzen dena dira itsasontzia. Beste aldetikan, deskubritzen da ternua, eta ara joten dira gipuzkoarrak eta ez bizkaitarrak, eta nahi dut azpimarratu, zati bizkaitarrak ez dira joaten, bizkaitarrak joten dira Europako iparraldera, joten dira balea eizara iteko. Gaur egunian oso ondo gelatzen da euskalduna joten ginen ternurara, barkatu, gipuzkoarra joten ginen ternurara, gauza dien bezala, eta iparraldekuak debai joten dira ternurara, eta bizkaitarra joten dira iparraldeko barkotan. Hoi agertzen da dokumentotan, ez dela gustatzen sentitzen dut, errealitatea hori da. Beste alde batetikan dago hazkunde bat demografikoa, eta gaur egunian Euskal Herria oso famatua da, hemen oso ondo jaten da. Baina Amerikatikan torri arte, patata, babarrunak, hartua, lekak eta hainbat gauza oso lurra pobrea zen, eta bihartzuten elikagaia eta bihartzuten oitortzen zen itsasotikan. Bi modu, arrantzatikan eta merkataritzatikan. Hemendikan ematen da burnila eta Europatikan eta beste egunetikan kartzen da behar duzuna elikatzeko eta sustatzeko ekonomia. Eta beste aldetikan debai itsas bidea berriak aurkitzen dira. Hau dela, ikusten da Usurbilen eta Orion dago garapena bat untzigintzarena, eta ikusten dugu egiten dira itsasontzi tamaina desberdinetakoak. Dakagu txikilena 30 kupelako, kupela neurtzen dira, zenbat kupela sartzen dira, eta ibiltzen dira bai ibaietan eta bai kabotajean, egiten duna Joanesto Txibako. Baina debai dakagu beste 16. mendean beste itsasontzi bat, San Pedro izenakoa, zantzula 1200 tona. Hau egiten du ja ikusten da 16. mendean bukaeran, eta 1500 aurrera, hasten dela espezializazio bat itsasontzi handietan egiten. Hemen, Oriako ibaiako gradetan, iten dira itsasontzi handi asko, eta iten duten lana untziegile ospetsua asko. Izena, hainbat izenetan artean agertzen dira hauek, jarri duten hor. Martin Arano Lasarte, Martin Arriola, Domingo Arriola, Juan Soroa, abizena batzuk historian zehar errepikatzen dira, Domingo Mutiozabal, Domingo Uriarte, Domingo Birreidi, Domingo Arrillaga, Francisco Lorriaga, Domingo Soroa. Ikuste usteke Soroa eta Mutiozabal ja agertzen dira abizena nagusia bezala 16. mendean. Aiatzen gara 17. mendea, 1500 eta 17. mendea baino lehenago, 1585 dakagu izautzen dena como desastre de la Armada Invencible. Hor flotak desagertzen dira, flota armada hori egiten da alde batetika erregeren itsasontziarekin eta itsasontzia asko egiten dira Gipuzkoan, beste zati bat egiten da itsasontzi pribatuarekin eta galtzen dira. Erregea geldatzen da, erregeren ondasuna geldatzen da krisian, Gazteluko koroa galtzen du indarra eta hor krisi galanta bat sortzen da. Beste aldetikan bai Euskalduna galtzen dugu eskubidea, zati Gazteluko koroa galtzen du eskubidea hoi eizaiteko ternuan, eta daude hainbat baldintza egiten dute krisia esateko. Baina horiaren ibaia kaso oso berezia da. Zati krisia ez da tortzen 1585, tortzen den bezala untziola askotara, eta krisia
aiatzen da 1635 urtean, eta bakorra irauntzen du 15 urte 17. mendean. Dakat registratuta 1587 1635 egiten direla 41 itsasontzi. Eta itsasontzi haue dira haundiak, eta esango duzute, Lourdes, hemen zuerua zaude, ozera izea zate. Zan dut, 1585an galtzen dira hainbat itsasontziak, erregea behar ditu itsasontziak, eta zan dut, ez dago dirua, baina iten dira itsasontziak erregeantzako. Dakagu gune desberdinetan, dakagu alde batetikan Oria ibaian, dakagu bestaldetikan Errenteian bai, jendea, familiak, iten dutela apostu bat. Esaten dute, badakigu dagoela krisisa garaia bat, baina guk nahi dugu lortu eskubide batzuk, eta nahi dugu titulo batzuk nahi dugu lortu. Ingo dugu erregeren zerbizio bat. Eta ingo dugu erregeantzako itsasontzia batzuk. Eta iten dira itsasontzia horiek, sistema kontratu batekin zaten dena asiento daka izena. Kontratu hori, teorikoki, da berdintasuna, untziegillerena eta erregarena. Eta kontratu hori zaten du. Untziegilek egingo dio erregiari itsasontzi bat, mota batekoa, ezaugarri konkretu batzukin, tamaino konkretu batekin eta presio fijo batean. Kostatzen baldin bazaio gehiago, galera zuretzako. Ateratzen baldin bazaizu merkiago, onura zuretzako. Eta beste aldetikan erregea ematen du hitza itsasontzia hori pagatuko dula 3 epeetan. Lehenengoa, hasi baino lehen, lanak. Eta logikoa da, egurra, burnila eta bihar diren materialak eta langileak biltzeko. Beste zati bat, lanaren erdian, ikusten dunean, itsasontzia aurrea dijoala eta ondo dijoala, inspezio batekin. Eta bestia bukaeran. Baina erregia ez du betetzen hitza hori. Normalki, gehienetan berandu pagatzen du, zati garai horretan dirua zen urria eta zilarrarena, eta urria eta zilarra hori Amerikatik kantorri bertzuen. Baina azkenian kontratu hauek dira prestamo batzuk, diru aurreatze batzuk erregantzako. Eta esango duzu, eta beste kasotan erregiak ez du ordaintzen. Eta zergatik egiten dute, jendi hau lortzen du esatia postu garrantzitsuak kortean. Eta zu baldin bazare kortean barruan, zu dakazu informazioa lehenengo eskukua. Eta zu baldin badakazu informazioa lehenengo eskukua, zu posible duzu egin negozioak bestia baino lehenago eta hortik antortzen zen irabazia. Beste aldetikan ematen zuten tituluak, ohorezko tituluak, kapitaina eta beste ohorez. Eta dakagu gizarte bat oso tradizionalista eta dakagu gizarte bat ohore horiek garrantzi asko dakatela. Orduan dira interesak. Ez dute lortzen hemendikan, baina lortzen dute beste aldetikan. Baina badakite batzutan dirua galduko dutela. Baina lortzen duten ohoreak behai dakate agian momentu horretan dirua bezain balorea. Horregatikan iten dira itsasontzia horiek. Zandu bezala, 1635an dago krisi sakona sektorean Gipuzko osoan. Krisisa Oria ibaian bakarrikan irauntzen du 15 urte. 1660an hasten da berriro untzigintza importante egiten eta berriro bultzatzailea da koroa. Koroa esaten du, 1660an aurrera, hasi berdula egiten itsasontzia bere armadantzako. Eta gero esaten du, nik nire armadantzako itsasoa kontrolatzeko oso ondo dago, baina nik hemendikan ez du lortzen dirua. Dirua lortzen du merkataritzarekin. Eta gero bultzatzen du egitea karrera indiaseko barkuak, galeoiak merkataritzantzako. Hemen ikusten da dagoela espezializazio bat, eta espezializazio hau dago kokatuta 2 gune nagusian Gipuzkoan. Pasaiko portua eta Orioko portua. Bile pareko dira, baina momentu honetan usurbil da Orio baino garrantzitsuagoa untzi gintza mota honetan. Eta ez da zergatik Orio ukerro da, o txarragoa da.
da zergatik dago jendia dagoela pres dirua hoi inbertitzeko hor. Eta daude untziegile batzuk bereziak egiten dutela lana Usurbilen, eta hemen dago Ignacio de Soroa nagusia bezala eraikitzen dula Mapilen, que lehen osan dugula dela lur eremua publikoa, eraikitzen du bere untziola pribatua. Gaur jauregia, Saria jauregia, Elizaren onduan jauregian dagoen lekuan. Hor eraikitzen du bere untziola. Hemen dago espezializazio bat, eta hemen Oriako ibaia oso garrantzitsua da. Hemen daude, etortzen dira, eta nahi dut azpimarratu, Orio ibaian daudela lekuko untziegile bere garaian daudela konsideratuta bere koetanioengatik untziegile onenetakoak, eta onenetako da Ignacio de Soroa, deba etortzen dira beste lekutikan Miguel Aristegieta, Jerónimo de Etxebeste, Pedro de Arostegi, Asensio Arbestain, eta dago jendia kanpotikan dela, etortzen dela onera bere itsasontziak egitea. 18. mendean ikusten dugu keguaz gorakadak egiten, baina beti sektorea berpizten da. 18. mendea, hasten gara, eta hasten gara etortzen dela erregeren dinastia berri bat. Gure Borboiak iristen dira Espainiara 1700. Dago gerra bat, erregetzarako gerra deitzen dena, 1700 eta 1713 urte arte, dago berriro itsasoan, gerrak egiten dira itsasoan, eta untzigintza dena gelditzen da. Ez dago, ez die egiten itsas untziak, ez partikularrantzako eta ez erregentzako. Egoera aldatzen da 1713an, eta aldatzen da, sinatzen dira Utrechteko pakea. Eta hemen, Usurbil ez da berpizten, eta berpizten da Orioa. Zergatikan, Usurbil 16. mendean nintzun apostua erregentzako egiteko itsasontzia handiak. Eta Orioren anpostua esen zan hain nabarmena. Orduan, hemen Orio eta Pasaia de bai esan zuten habilidade bat. Gaude krisisan, nahi dugu aurrera ateratu, eta entzuten birmoldatu sektorea. Ez baldin badakagu eskaera erregarena, bilatuko dugu betirako bezeroak, arrantzaleak eta merkatariak. Eta egiten dute, itsasontzi handiak, txikiak eta ertainak. Birmoldaketa hau egiten du, erregeak egin behar du birmoldaketa bat bere armadarena, birmoldaketaren egilea lehenengo momentuan da Antonio de Gaztañeta Mutrikoarra, eta birmoldaketa horretan egin behar dira itsasontzi berriak, Gaztañetaren sistemarekin, eta guneak bilatzen direna dira Pasaiako portua eta Orioko untziolak. Hau eginta gero, itsasontzi hauek eginta gero, erregeak erabakitzen du, eta da erabaki bat politikoa eta ez ekonomikoa, Gipuzkoako ontziolak ustea, eta eraikitzea esaten dena erregeren ontziolak, eta eraikitzen dira Euskal Herritikan kanpo. Hemen kartzen du berakada bat sektorearena, baino berriro erregea dago, eraikitzen du bere ontziolak Kartagenan, Ferrolen eta Kadizen. Baino, han, suposio duzu ereki gauza, baina ez baldin badakazu eskulana, ez baldin badakazu egurrak, hoi pikutara dihua. Eta 1758tik 1755 koroak berriro egiten du eskaerak, itsasontzi txikiarenak, Oriora, eta horrekin bai egiten dira eskaera partikularrenak. 1755tik aurrera, 1788ra, krisialdia dago sektorean, bai Orion eta bai Usurbilen, eta berpiztea tortzen da 1788an. Eta hemendikan aurrera, Oria ibaia, Usurbil eta Orio, eta utzi esaten, familian hitz egiten bezala, dira la bomba sektorean.
eta dia nagusienak. Eta ez da kasualidadea gaur egunean esatioi Mutiozabal ontziola eta dike Josep Vicenteren seguraren ontziola hor gelditzeko. Egileak dira bi anaiak Mutiozabal, Jose Matias eta Miguel. Hauek egiten dute lana bere ontziolan, Zako eta Baserrian, beak ez dia jabea Baserriarenak, daude hor apopiloa bezala eta hor eraikitzen dute bere ontziola. Bi anaiak egiten dute itsasontzi txikiak, arrantzantzako eta merkataritzantzako, da momentu bat gerra dagoena, krisi galanta dagoena, eta beak apustu egiten dute itsasontziantzako. Beak egiten dute monopolizatu, bere eskuetan usurbilen untzigintzaren lana guztiak, eta bakarrikan usurbilen egiten dira garraio horretan bi itsasontzi desberdinak, Jose Ignacio Zaldua, oriotarrak, gero beak eraikitzen du bere untziola Zamaristi Orion. Orion, esan dugun bezala, hemen jarraitzen dute, hemen pareko dago, usurbi pixka garrantzi gehiago dago, baina bie dago hor kolo-kolo sektorean, eta 1800 eta 20 arte, hamarkada arte, ez dago monopolio bat, agertzen dira untziegile desberdina lanian, eta agertzen dira izena Ramon Santos Gaztañaga, Jose Galdiz, Jose Usabiaga, Jose Larrea, Vicente Jose Segura, Jose Ignacio Zaldua. 1800 eta 20 berrogeira, ja, birakada da berdina usurien bezala. Desagertzen dira untziegile asko, eta geldatzen dira nagusia bezala Jose Ignacio Zaldua eta Jose Antonio Segura, Jose Vicenteren o Vicente Joseren Seguraren semia. Hauek, Jose Manuel Mutiozabalek eta Jose Ignacio Zaldua, 1852-1870 dira untziegile nagusienak Orioren ibaian, bat iten du lana usurbilen eta bestia Orion, eta ez bakarrikan Orio ibaian, dira Gipuzkoa osoan, zergatik beak eraikitzen dute garai hortakoan 1872-1876, 176. Datua reala dira, nidaka lokalizatuta urteietan 188 itsasontziak egiten direna Gipuzkoan, eta hortikan 125 egiten dira Oria ibaian. Orduan, ez dago zalantzarik Oria ibaia dela nagusiena. 1876an dakagu bukatzen da gerra azkeneko gerra karlista, eta sektoreen egoera aldaketa badakagu. Mutiozabal hitz egiten nahi gara, eta agertzen zaigu beste Mutiozabal bat, Mutiozabalen ontziolaren jabea. Nere Miguel Antonio Mutiozabal. Miguel Antonio Mutiozabal da Jose Manuel, iten duna lana 1842-1876 semea, eta Miguel Ignacio lehenengo Mutiozabaleren iloba. Bere garaiko untziegilea nagusiena da oso azkarra, trebea, eta gainea daka aldaketa bat. Garai horta arte, jendea, untziegileak lanbidea ikasten dute untzioletan, eta hau ikasten du bere atxa eta bere atxonaren eskutikan, baina bai joten da Frantzira hartzea formazio hezkuntza bat teknikoa. 1800 eta 1888 arte da untziegile nagusiena bere garaian. Hau da gure Miguel Antonio Mutiozabal. Zantzela de bai Orioko alkatea. Miguel Antonio Mutiozabal zantzen jabea 3 untziolarenak. Eta egiten du lana 3 untzioletan. Lehenengoa eskerretatik hasita Uriberri ontziola, egiten duna lana 1877-tikan 87-ra, eta gero 1917-tikan 22-ra. Lehenengo Mutiozabal ontziolak da gaur Arinien bil dagoen lekuan, eta bigarren Mutiozabal ontziola dagoela gaur Zutikan, eta biak intzun lana bakarrikan 1989 urte arte. Miguel Antonio Mutiozabal zantzen untziegile importantena bere garaian, eta usurbilen egontzenian egintzun Gipuzkoako 133 itxasuntziak.
Dakan meritua egintzula lehenengo baporea, Euskal Herriko lehenengo baporea erabiliz motorra egina Euskal Herrian. Bizkaian egiten dira baporeak, baina motorra kanpotikan, Inglaterraretikan ekartzen dira. 1888an, 87an tortzen da Oriora, egiten du, desmontatu Uriberrin dakan untziola eta piezaz montatzen ditu Arin eta Emilen dakanean eta egiten du, hasten da itsasontziak egiten. Hemen galtzen du garrantzia, baina ez du galtzen garrantzia zatik jabea ez da trebea o ez da kabezeroak. Beak hasten da egiten inbertitzen beste negoziotan eta beste negozio da arostegia. Usten du untzigintza, hau ez nago interesatzen, eta ningo dut arotzaren lanak eta montatzen du gaur Arin eta Enbil den enpresa. Miguel Antonioa ez egitea apustua untzigintzarena, iten du Oria ibaia galtzia garrantzia eta bere garrantzi hartzia portua Pasaia, Getaria, Zumaia eta Mutriko portuak. Miguel Antonio 1910an eraikitzen du bigarren Mutiozabal ontziola eta berriro untziegile nagusiena bihurtzen da Oriako ibaian. 1980etik 1918ra urte horietan 180 bere eskutikan ateratzen dira Oria ibaietikan. 1914an da lehenengo gerra mundiala eta da egoera berezi bat. Eta egoera berezi hori aprobetxatzen du bai Miguel Antonio Mutiozabal eta ere aprobetxatzen dute bai beste itsasontzi egile. Miguel Antonio Mutiozabal aprobetxatzen du esperimento bat egiteko ateratzen zaiola oso txarto. Esperimento hori da, beak egiten ditu baporeak, baina dia baporeak arrantzantzako eta merkataritzantzako tamaina txikiantzako. Eta bi esaten du, jongo naiz Uriberrira, Usurbilera bueltatzen naiz. Eta ingo dut apostu bat, jak ez daka kompetentzia Europakoa, egingo dut apostu bat iteko bapore bat haundila, Andreita izenekoa. Bapore hori oso gaizki atera zen, zergatik motorra esen nahiatu behar izunean, soziokapitalistak ez zuten jarri behartzen dirua, esen bukatu kontratuan agertzen zen epeetan, eta azkenian hor zantzun deskalabro bat ekonomikoa, eta gaizki ateratzen zaio. Momentu hori berezia, ez dagoena kompetentzia, aprobetxatzen dute beste enpresari batzuk, sortzeko beste untziolak eta agertzen dira Astilleros Orriotarra, Clemente Goldazarena, Astilleros de Orio, Arin eta Enbil. Eta ikusten da nola Astilleros de Loria hartzen du Miguel Antonioren lekua eta zergatik da untziola bat egilea, haundila, dakana 50 langile. Eta Mutiozabal untziolak Oriokoa zantzun gehienez dokumentotan bere paperetan agertzen den gehienez 10 persona lanian. 50 edo 10 persona ezin duzu egin kompetentzia. Ikusita hau gaizki dijoala, beste negozioak egurrarena, zati Oriotik dijoa Zaraustera, Orio montatzen du eskabetxeria bat eta negozioi deseio ateratzen ondo, erabakitzen du berriro Primo de Rivera diktaduraen garaia 1923tik 1930 erabakitzen du negozioak horiek ustea eta berriro itzultzea untzigintzara. Bea bueltatzen denean untzigintzara berriro da importantena, Oria ibaian, baina ikusten duzute grafiko horretan esanez importantena bere ekoizpena untzigintzarena oso banatuta dago Orion eta hainbat enpresak agertzen dira. Mutiozabal, Miguel Antonio Mutiozabal hilta gero, bere familia aholkatzen dute untziola Jose Manuel Ostolazari eta Astilleros Ostolaza eraikitzen da, oizautzen da Mutiozabal untziola. Ostolaza, Francisco Carrerarekin, Txankarekin elkarte bat, sozioak egiten dira, eta untziola hau berriro izena daka, zergatik hainbat berrikuntza arrantzaren itsasontzietan egin zuten, itsasontziak egurrezkoak. Zurezko untzigintza 1980ko hamarkadan
krisisan sartzen da, bai hori joan eta bai hainbat lekutan, eta egurra zuntzaren usten da eta zuntzak hartzen du bere lekua. Hemen daude untziegile batzuk, iten dutela esperimento batzuk, erakusten dute zuntzaren ofizioa, adibidez, Hondarribiko Olaziregi ontziolari, ontziegilei, baino ez dute jarraitzen, eta dago 20. mendea bukaeran, 21. mendean, Astillero Samilibia untziolak SL hartzen dula leku hoi, eta hasten dela itxasuntzi zuntzakoak egiteko. Azkeneko urtetan, behintzak hoi jartzen dute beak esto bere webgunean, indute berrikuntza bat eta azpiegiturak egiten dute errepideak, kirol zentroak, portuak eta bar. Ikusten duzute, Oriaren ibaian untzigintza hainbat gora berak esan ditula, sekulako ondarea dakazutela eta kontu zuen altxorra hor dakazutena Mutio Zabal. Mila esker denari. Aupa guztioi, eta eskerrik asko, Lourdes, Orioko itxasontzien baitan eman duzun zehaztasun bikainagaitik. Nire esker hona baita kulturzaileko Adrian Garzia eta Inigo Espositori. Beraien esker gaur hemen Lourdesekin partekatuta honako aukera bideratu izateagatik. Eskerrik asko baita ere, alkate Januska eta bere taldia honako aukera bideratu izateagatik. Eta honetorri izate hemen bildu zareten Orioko eta Orioren historia maite eta sentitzen duzuen herritar eta zalet guzti hori. Aurreko izlariek eta gaurko atalean ere Lourdesek Orioren historiari astindu ederra eman diete. Eta ez da broma. Maisu handioen artean nire atala neurri honean jartzea. Baina eskatu zidatenean honako ekintza parte hartzera erronkatzat hartu nuen eta ea dernun atzegin gelditzeko gai izaten izen. Nik esan nahi nituen gauza asko aldameneko hobet esan ditu eta pixat pasari ingo nahi zegoen, baina hori da, zarrera bezala. Orioko ontziolak mendez mende beraben ekimen eta kokapenak. Hasiera ematearren argitu nahiko nuke, Lourdesek aipatu du, baina honako ariaren baitan, eta ni Orioko izanik, bertako itxasontzi eta ontziolako historioak gogoko izan ditutela beti. Eta batzuk, jakingo duzuenez, zaletasun horretik, Oriorekin lotura izan duten hainbat itxasontzien historia eta bar ikertu ditudala, baita ereduetan landu ere. Gauza da, ia da urte desente igaroarren, nire Oriokiko ekarpenak helarazten ditudala, bai historialari herriko zaletu eta udaleko artxibo kultura eta baita nire Gipuzkoako ozeanografia elkarte eta Untzio Museoko laguneri. Neurri horretan, 1983an Gipuzkoa ozeanografia elkartea eta Untzio Museokoak elkar hartuta, muntatu genduen Orioko udaletxean Antonio Gaztainetaren histori eta nire eskuetan ninduen itxasontzi ereduekin erakusketa bat. Uri izan zen, Oria ibaiako ontziak liburua, lehen aipatu duna Lourdesek, egiteko abia puntua eta udalaren laguntzarekin uztartu ziren elkarlanean itxaso historialariak. Lantalde bat zen, ala nola, Zen Majuslei, Romana Enparan, Kurzapestegi eta Lourdes Odriozola bera. Eta zeharkada bada ere, nire ekarpena edo ondarralea jartzeko aukera jarri ziraten, Aranon Orio eta Oria ibaiko ontziolaren kokaguneak aurkitzea eta planoetan irudikatzea. Horretarako Lourdes Odriozolak pasazizkidan Orio eta Oria ibaiko ontziolen apunteak ordurarte berak landu eta aurkitutako txostenak ziren. Eta beraren lanari esker, bueltak emanaz konturatzerako ikerlan baten barruan negoen. Garai horretan eta honako gaia niretzat beste erronka bat zen eta ikerketa baten saiakera izanik, landu eta lortu nituen emaitzak aipatutako liburuan azaltzen dira. Baina esan behar dut ustegabean akats bat egin nuela bertan. Hala nola, marea dikearen azterketa zaioarekin egindakoa ez nahi hartzen, baina konturatu nintzarenerako planoa marraztean jarri gabe gelditu zitzaidan.
paso eta utz egin nuen, eta geroztik badut barruan arantza edo zamin bat berarekiko. Zeren eta agian, gaur egun, gure 18. mendeko mareadikea bere osotasuneran bizirik izango genuen. Segidako fotograman azaltzen da bigarrengo planua, azaldu du leno Lurdezeke. Orduan egin gendun lanen emaitza. Dena den, gaur egun beste ekarpenari esker baditugu ontziolen kokapen eguneratutako zehatzagoaren berri gehiago ere. Proiekzioan biztan duzen planoa, Orioko udalak 1913an Miguel Antonio Mutiozabal jauna alkate zen garaikoa da. Eta herriko ur onidura eta saneamenduak etxeraino sartu zeneko ageria da. Luis Elizalde jaunak diseinatutakoaren kopia bat da. Hau bateko 500ean eraikia dago. Esan behar dut, argitaratutako Orioren plano honetan, plano topografikoan, bertan ageri diren aztarna baliotzuak ikusita Kristoren zirrara eragin zidala. Batez ere gaurko gaiari dijoana eta marea dikearen kokapenak argi azaltzen direlako. Puntu honetan, gune honetatik eskerrak luzatzen dizkiet Orioko udaleko teknikari Pilar Azurmendi, Amaia Usandizaga eta artxiboko Arantxa Alonso lagunari honako planoaren berri jarri zidatelako. Orio historian herri izan aurretik Lurdezek oso ondo zehaztu dut, hanik pixkat detaile batzuk. Orio eta bere itsasadarra eta Altxerri, Zantillo eta Oria ibaiak berauen artean herriberak eta padurak ere hor zeuden. Orio bailara txiki bat zen eta gaur egungo Goikokaleko kokagunea besterik ez zen. Hasiera batean Donostiaren jurisdizioko lurraldea zen. Eta Kantauri kostaldeko Donejoane galtzada pasatzen zen bertatik, horrek Kantauri itsasoa eta Orioko itsasadarrak beraren ibaiekin lagundu zion neurri batean, hori gaurko gure gaiari dijoakeen ontziolen zorreran. Plano honen barruan puntu interesatuak asko daude, baina denok hobeto ulertzearen horiz margotuta galtzada nagusia eta ontziolatara doanak marraztu ditut. Eta berdearekin zerroak eta lurzoro plataformak. Gaurko nire azpimarra gure ontziola nagusiek nola herribera eta padura berean kokatuta diren ikusten da. Herribera hori gaur egun etxe luzetik hasi eta Bizkarreneko etxe eta Elizazpiko arroka brankarainokoa da. Eta bertan ontziolaren kokagunetan planoaren neurriari dijoakion ontzi irudiak txertatu ditut. Lurdezek aipatu ditu. Ontziolen izenak, eta nik pixkat azpimarra hori egin dide eta horra azaltzen da Urdaiagan ontziola, Elizaren abezela agertzen dena. Eta gero 1602an Urdaire jaunarekena izan zena. Gio bat dago, udalaren zena baitere, Hondartxiki ontziola gaurko Oa kalea eta Hendaia gunean izan dakoa. Beste ontziola gure dikea. Nik usteet 16. garaitikane hor bazela ontziola. Gio dikea 18. mendean izan jarri montatu zen eta horrek iraun zuen 20. mende arte. Plano hortan ageri da, naiz eta adierazpenik gabe azaltzen den herriaren ekialdean kokatuta eta ibai ertzean dagoena gaur egun. Dike auzoa deitzen diogun gunean ibai ondo kalean. Eta marra gorri bat jarri jodan deigarri hortan, 1758an Azpilakak eraikitako ontziolaren uste dugun gune zentzuzkoa da. Geo beste detaileak deigarri gehiore badaude, itsasadarren ekinozio lerroa islaratzen dana, zerroak nabarmentzen dira, eta horiek berdez pixkat jarritut nabarmentzeko zerroak zer dira gune batzuetan bost bat lurzoruak sortuz, Erdi Aroko herriaren zati handiena isten zutenak dira. Orio sortzeko prozesuan hiri gutuna dokumentuetan agindutakoaren arabera, hori obligazioa bezala herri bildu iteena. Gero daukagu itsasadarrak gurutzatzeko Bordizko Zubia 1850
53 tartean eraikia. Eta planoaren datatan 61 urte bete zituen. Zubiak bazuen bere irekiera mekanikozko errotor gailu bat. Eta herriaren ondoan zegoen eta irekite itxi egiten zena. Ibaiko nabigazioa igarotzeko orduan. Beraren aztarnak gaur egun begi biztan dira leheneko pilare gainean, baina pena da. Ez bertan ipini izana eskuz eraginda mugitzen errotori gailua. Gauza da, zubia berritu zen azkeneko aldian, agian zabortegira bota zuela. Egokioko bezaltzen gatuko pixkat txukunduta bertan monumentu gisa mantentzia, baina olakoak ja hori jotarrak. Baita ere ikus daiteke Plazaurreko garaiko moila berria, nola Bizkarreneko etxen ingurutik zubiraino doana, baina Hendaia zingira oztopo izan eta kanpaina zeneko etxeainokoa eginda gelditu zena. Bertan nabarmentzen dira horma baxu batzuk zituela garai hartan, tartekatzen zirula arranpaiak eta eskailerak gisako diren kaia muturrak, garaiko arrantzaleen beharretarako egindakoak direla ere. Hoitanak planon oso ondo zehaztuta ikusten dira. Jarrezazu. Hemen azaltzen den fotograma hau, segidako jarrezazu, bestia, hori. Fotograma hau lagun batek ere egin zidan. Hau da irudikapen bat, 15. mendeko Orio herria nola izan ziteken. Eta gune hau, gutxi gora bera da gaurko plaza gunea, itxasadarraren ertzetik, eta atzealdean hor pixkat fikatzen mazea ikus daiteke Ordungo Eliza. Mas casa que iglesia esatezana, etxia Eliza, urdaiaga arzan jabea horrena, etxia eta Eliza denek zituen batean. Lengua pasazo. Hemen azpimarra mareadikiari. 1785 urteko mareadikia. Esatearren mareadikia zer denaren irudi bat ikus dezakegu fotograma honetan. Eta ageri dena akabanakoa da, ferrolinguruan dagoena. Honakoa ere desagertzeko zorian izatetik bizirik atera dutena orain dela urte gutxi. Eta esaten dik, nere baitan, biba zuek, akabanatarrok. Biba hori ozakoteko, ja, gai egitzegu gehatzen, gai honek imitzatzen. Aurrera jarrituz, Orioko mareadikia eta ere tankerakoa zen, baina historia bestelakoa. Vicente Josep de Segurak eraikitako dike bat zen. Eta armadakoaren antzekoa eta badirudi estatuan iniziatiba pribatu batek sortutako lehenekoa zela. Dirudienez, herriko eta inguruko ontzigile arozak urrutiko armadako ontziolatako lantegietara ematen zirelako, beraien nahiaren aurke gehienak eta horrek sortzen zuen zamina beraiengan eta familiaren baitakoan sentiturik segurari burututako ideia alderantzizko joera proposatzea zela uste da. Hau da, armadarako behar ziren itsasontzi batzuk hemen egitekoa hain zuzen. Horrela, gure herritarrek hemen familiaren goxotasunarekin itsasontzi lanetan jardun zezakeen partekatuaz garai hartako etxe baserriko jarduerak zeharo utzi gabe. Dikea eraiki aurretik ziurazki bertan zen ontziolan egiten zituen ontziak batez ere ontzi handiak izango ziren. Eta beraren neurriak honakoak dira. Hegoaldeko hormak 88,50 metro. Baxoaldeko hormak 120 metro luzen. Eta zabalera 14-15 metro izango zituen. Hormak gaina herriokokotan 5,32 metro. Eta errepidekoan 6,57, batez beste bat 53ko gainbera. Baina pikaeretan, itsasontzi jartzen zuen lekun, 81 metro luzekoa da, eta hor 2,53ko gainbera dauka. Eta hori da gradu pare bateko kaida. Eta beste deigarria egin zaidana da deklinazioa. 15 gradutan baxualderantz begiratzen du. Garai batean, garrantzia handia ematen ziren, itsasontzi handia ikimertzian ontziolak, izan bertzula iparretik hegoaldea kila jartzeko zentzua. Eta hori zergatikan, logika ibera jarrita, erresa da jakitea.
urte betetik gora pasatzeko lana baldimazan, urte beten egur batzuk estiboraldekok edo baborrekok euskila desberdin jasoko zuen, ite baldimazan hegoaldetikan basoaldea behira. Zue kontetzazu, herri honen zentzun ite baldimada, euskilak hemen jotzen du, eta horko egurrak eta lantzen egiten egurrak harino ingoia bezaldekoko baino. Orduan, itxasuntzitea uretaratutako gaurian gertatzen zen karga ondina zion lekoa eskobratu da gatzezala. Eta horrek arazok ekartzen zituen lastartzeko garaian, da bar, orduan, ematen zituen garrantzia iparretikan egoaruntz kila jartzia. Orduan, bai baborrak eta bai estiborrak eta bai baborrak euski eta egolde txarra eta honak jasotzen zituen neurri berdin zuen. Uretaratutakoan itxasuntziak horreka mantentzeko. Horretik hori joan kokagune hau oso garrantzizko izan da itxasuntzi egin zen. Daudelako itxasuntzi grada guztik, kasik iparretik hegoaldea behira, deklinazio txiki baten gora beran. Bueno, gaur marea dikearen hortik honakoak. Azkenengo urteetan saiatu eta ahalegin du izan arren, beraren aztarna bakarrak bizirik iraun dezan, baina zerbait egitekotan topo egin ditudan koronavirus alde batetik, eta gizakiek jarri ez didaten aurrera bultzatzeko indar handirik edo bultzairik eskaini. Gainera, batzuk garrantzia kentzen saiatu dira. Ez duela patrimonio arkeologiko izateko garrantzirik eta azkenik horko urbanizatze arduradunari ere bidali nien txosten bat. Eta erantzuna egun batzuetara dike zaharraren kontra zegoen zurrakerrak eta erramitak jasotzeko izan ziteken etxea zuntzitzea izan da errespuesta. Hori bai, hemen bertan gela hontan eginiko aurkezpenean, ponpoxo azpimarra egin zuen, Mutio Zabalen ekintzarekin bat datozela adieraziz, egoera zetzualako, txukun jarrialako eta hola. Eta beraien dikia inguruko ekintzetan bertein egitekotan edo, baino marka. Txostena jaso zuenen, handik egun batzutera etorri eta dikezar ondua gota zion, da aldemenen zion txabolare ondua gota utzi. Baina, ze izan ziteken dikiak zentzuz jokatu bazan begere garaian, galderazko sortzen ditu. Ezin aurkitu gure marea dikiari etorkizunari begira da beste irtenbiderik. Ez etezeken bada urbanizatzeko garaian bere baloretan jarri, adibidez, zarberritu dike zarra, eskultza batekin jarri, marea behiziak diren garaian itsasoko urekin bete eta eskultza itxi ondorenen, igerileku paregabea izan ziteken. Olimpiko mailako neurrikoa baino ondioagoa da, ozen. Orion igerialaririk ez ditugu ala. Trebeskoak ezagutu ditugu, markak eginikoak ere bai. Eta gure marea dikiari bizirik iraunarazi bagenio. Urbanizatze prozesua, proiektua marea dikia balorean kontuan hartuta diseinatzeko garaian egin balitz, bizitzeko etxe volumen berdinekin eginaz, haze eskaintza paregabea izan zezakeen bertako bizilagunek eta Orioko herriak ere. Bueno, gaur eguneko argazkiak dira, gutxi gora bera, hemen ikusten dugu, marea dikeari gelditzen zaion aztarna bakarra. Hor zazitarten iskutun dago, baina oandik hor dago. Muro bat o horma bat. Hemen ikusten ditugu, dikiaren beharretarako lotura zuten eraikinak, dike zarbazarria eta erramintaren gordagailu eta zurrakerak lantzeko etxea. Hemen ja ikusten dugu betoko, dike zarbazarria lur jota, suntzituta. Hori da. Beste fotograma honetan, leheno dikea ikusi dugu, galekuena akabanakoa, baina itxasuntzi gabe ikusi dugu. Hemen ikusten da, hori joko dikea izan zitekeena. Eozen ontzi mota zartu bertan,
eskulzakin itxi eta azpi garbitzeko, pintatzeko, olberritzeko eta hainbat lan egiteko. Oan xuein zaharran plangora jota iten nahi dian lanak, garai hartan zentzu hortan egiten ziren. Bueno, hemen azaltzen zaigun plano hau, dike izan aurretik Vicente Jose Segurak 1723an egindako ontziaren antzekoa da. Nabio Orio izenez ezagutzen dugun planoa. Hau 72 kanoikoa eta bere bildumakoa da. Jose Vicenten bildumako planoa da hau. Ez dakigu, neurrientako intzun, o txekillo intzun hori ez dakigu, baina antzeko zerbait egin zula bai. Urrunga, ahorita. Hemen biztan dakazuena berez da, ja, Vicente Jose Segurak beak eginiko planoa eta beak egin zuen patatxea. Hau egin zuen, 1785ean, justu dikiain eraiki eta ondurenen. Eta uste dugu dikiaren aurreneko estrena itxasontzio eraikiten egin zula. Eta ematen du txikila dela, baina ez, neurriz 43 metro pasiak luzen ditu. Kila hogeita hamazazpi pasiak. Zabalerua 13 metro eta 80. Eta puntala maestran 7,60. Itxasontzi bikaina zenbait ere, patatxia bi emaztakin eta komerzio martxan, da korsario bezala erabiltzeko eta oso itxasontzi majua. Plan horrek dauka bere sinadura, eta sinadura hori horra azaltzen da. Ikusiko zen, hori joko plano dagoena, en pies de Rivera españoles, eta neure eslora de Alefriz 74, tal pies, quilla limpia 64, manga fuera 24, puntal desde el canto alto de la quilla al vaho de la cubierta, 12, en Orio, año 1785, Vicente José de Segura. Gu modelistak izan da, saiatu izan dugea, plano hauetatik handa, maketak ateratzea. Hemen biztan dakazuen hau, aurren azalduan, 72 kanoiko plano nabio hori hortatik eginikoa da. Gaur egun akuarionek dauka maketa hau. Ez, nire ondo, ez aurrekoa. Hau beste bizta bada. Ze bikaina, itxasontz hori, imaginatu zaitezte, diken egin zela, guretaratu, eta zematen joko abildatek eta zematen joko trebeziak hori joko garai hartako arrotzako jendiak. Bueno, hemen irudikatzeten fotograma hontan ateratzen, ontziola hau, liburu batetik ateret, eta pixkat honekin lotzen dut ondartxiki ontziola, udalaren ondartxiki ontziola, baina bai hau eta bai Elizarenak herri joan nola urren zeukaten garbi ikusten da dokumentuetan, ondartxikien dokumentuetan, sartzen zela mendiaino, mendiai utzugune bat egin da. Orduan, oako kalea eskaileretak egin duen hori, lehen erakutsi duen planon ikusten da kaltzada arranpla ikusten da. Eta honek egurrezko arranplak brankan dazkan bezala jendia materialak gore jotzeko eraikuntzarako, nik suposatzen dut, bai ondartxikia eta bai Elizako ontziolak, Elizako aldapan goitibera gestean horren beko alden, boteka joen itxia doneko eta zulo hortan, hor fosua hor izango zen, eta aprobetxatuko zuela plataformetan mekanizatze zian egurrak, leheno aipatu duen hori jo hiribildua egiteko egin zian eskalonatutako plataforma horiek zoro bezala iriko zian, baina batzuk ontzioletako lanetako mariak inda arriskuik abizateko izango zen, eta hor labratutako egurra zartzeko, hemen ikustanen alderantziz goiti bera zartuko zituen. Beti gore jo gabe. Piskat hori esplikazatik, irudikatu ez dago. Beste behin azaltzen zaigu gure herriko Vicente Josep de Segura jaun aditu eta ontzikilea, eta berak zeinatutako 1818ko peritu agiri batean, finka 748, Artxibo de Gipuzkoa eta gizar,
aurkikuntza berri baten aurrean jartzen gaitu. Nun Orioko hondartxiki izeneko udal ontziola aipatzen du. Eta beraren kokapena zehazten du. Argi ikusten da, beheko kale hori gune batean hondartza bat zela eta gune guztia hartzen zuela. Horrela pentsatzen dut, grada sakondu bat izango zela, dike baten antzera. Eta garai hartan, beraren herrialdeko itxiera, hondartzaku pilaketa egokitu batek izten zuela, marearen igoerako urak zartu ez edin. 18. mende hasieran itsasontzi handiak eraiki ziren bertan. Hemen bistan dagoen argazki hau Karlistada garaian egin zuena da. Baina, nahi eman izan du harreta eta obaloaken azpimarratuagat. Hor ikusten den horma hori, ez zotean izango ontziola horren hegoaldeko murua o molla. Horratik jartzen dut hori. Hondartxekia dikoan toki berindu hori. Hor lehuntaneko itxia libratzeula. Eta Arizaganeko etxe hori, gaur egun ezautzen duen hori, horretzan. Hori eraiki zuen 1840 inguru hortan. Azerke eta indeten araberan. Arizagatarren Endaia etxea. Endaia atarrak behen itxea zuen ituraineko itxien gaikalde hortan. Hori dokumentu baten ikusiet, horterrenok. Akainaneko pikotaneko itxia zaneko aldamen hortan dago aipamena Endaia atarren lurzorua eta itxia. Ugatxeke jaxarra izango zen da hori berrierik izuen. Hori berrierik aurre hortan, hor hondartxikian, oa kalien bukeratek azei txokolateneko itxien zuen zarrera, leheno aipatuetena, txokolateneko itxien justu hortik hazi, eta jestezan bera grada. Dokumentu hau dena eskuar artera ekarri zira nahi, gune honetan berriz eskerrak eman edizkiot. Ana Iraztorzak luzatu ziren dokumentu hori, eta berari esker zehazki detalle hori dakit hor zela. Gio, Urdaiaga Elizarena eta Urdeirenen ontziola. Amairugarren mendeko honako ontziola. Amairugarrengo mendean jarriet Urdaiagak gare hartako uzurbiku izan da behar, basulako poderia eta uzurbilen zeukan behak bere ekimen nagusia, baino hori joko itxas barra kontrolatzeko eta gain hori nunbait behake bere ganatuzun eta bere izakera zehatzeko oneretxia ditzaion hori lortzeko obligatuta izate ziren, ben oinordeko itxia Eliza ermita batekin izatia. Santilloko ermitake bere itxia dauka. Eta horko honetxeko jauntxoak horrei garrantzat ematen zuen da. Urdaiagak zeukan hori jon egina. Eta kontrolatzen zuntan hortikan. Baina geho, tokatu izan saldu bera hori jo bezala sortu zanen, bere Elizan bila juntzien garaian, orduan salduara zein ziluen, bere itxia, Eliza itxia, eta orduan, hori joko herriak ere egizun Eliza, hemen apuntatuakat. Zenbait dokumentuen kohesionatuen ondorioz uste dugun eta estimatzen den araberakoa da. Hala nola, bere etxe Eliza erosteko Orioko udalak Urdaiaga Uzurbiko jaunaren jabeari erosia zion 1563ko irailearen 4ean. Eliza parrokia berria bertan eraiki ahal izateko. Eliza berria gaur egun dagoena da eta 1569 eta 1626 bitartean eraikitakoa. Itxura denez, Urdaiaga familiak Uzurbilen bezala gune honetan lurzoloa eta hondartzatan ontziola bat zuen, eta baliteke dokumentan bere etxe Eliza parrokiak zuzentzen zuena izatea. Gerora, 53 urtera, enkante batean, 1606an, Juanes de Urdeire Oriotarra ontzigile maixoari zaldutakoa. Elizaren eta ontziolaren zalketak eta egindako analizi orografikoak
kokagunearen logika ematen dute adierazetako ingurune horretan. Gaur egungo udaletxe plaza inguruan kokatuta dagoena. Gio, beste ontziola bat, Francisco da Espillaga, ontzigile maixuak 1748an, leheno aipatuten detena, zuen ontziola baten beste arrasto bat badago. Iturri zelaia deritzaion ingurunean. Gurutzeaga izeneko etxearen ondoan. Leku hau, zubia azten den gunean izan laiteke. Eta aipatutako etxea gaur egungo errusta, agian, taberna litzake. Dokumentuetan errusta etxea izaltzea. Honako ontziola itxi egingo zuten Uzurbilda Zarautz arteko bide berria igarotzeagatik. 1850 eta 13 tartean. Eta zubiaren hasiera egiteatik bertan. Momentuz ez daukagu beste argibiderik, baina kokagunearen gaitik ontzi handiek eraikitzeko moduko izan zitekain. Uretara zerako Hendaiako zingira aprobetxatuz hondartxikia ontziolarekin partekatuaz. Eta, bueno, hemen zartuet, Lurdezek zartu du leno, Orioko armarri famasua. 16. mendeko Aganduru familikoen etxeko ateburuko ontzia da, eta ikerlarren emaitzak ikusiko ditugu ondoren. Aganduru, horren ikusi den Orioko planon, 1900 planon, gaur kale nagusia den horrek, Aganduru kalea jartzen du, plano hortan. Agandurutarrak baitere, bai ontzigintzan da, merkatarintzan da, bakailerota eta balet eta asko ibilitako famili generazio azaltzean familia da. Guk ingen den ikerketa hau zehaztu, atea gendun krokiz bat, horra ikusten dana, krokiz horrei nomenklatura edo izendatu ginen zenbakietatik zenbat detaile dazkan itxasontziak bere izenakin. Hori landuz, joan ginen aurreo, eta bilatu genizkan, bazituela soleru bat baino gehiago, izateko itxasuntzia zela. Soleru horiek, pixkat barrunbia ikusteko marrazten hasi, eta kokaguneak aingura zartzeko begila, lema zartuko zen, jarrizazu aurrekoa, lema gobernatzeko kaina deti monditzan nun zartu. Horrek ematen dizkigu argibidek barrun beste mekanikako gaiak kabrestantia dela, eskotilak, maztak nun datoztin, da kokaguneak pixkat zehatu ditezkigu, markatu, bereiztu ditezkigu. Eta hortik ja, geho zartzen gera, ontzila maketan egitea. Gu modelistak geanak, pixkat horrek muitze gehitu. Azkenean, maketan egin da itxuratzea. Hau, biztan dagoen hau da pixkat, Goiko kaleko Agandurutarren itxasontzi horren azterketatak gean, Miguel Aguru zenak, historialirian zenak, ateratako neurri eta plano krokizetatik egina. Geoztikinik, oan azaldu ditutenak, zago egin ditut, garbiago jarri ditut, eta hori da. Hemen ikusten dezuena da, itxasontzi beha bezaldetik bere hauta. Hau akuariunen gaur egunen eskuesto dago. Eta gara hartan egin genunen, ordungo ezaguerakin, zaiatu eginean egiten, ontziolaren arkitektura, izan zekaen antzera. Geoztik izan dian, beste ikerketa batzuk eta emaitza batzun araberan urpeko arkeologi lanak eman dituen erantzunak eta ez ditzak ez ziur hola izango, aldaketa batzuk beharko lituzke izan, baina gaur egun Pasaian egiten nahi dian Nao San Juan hori urpekari lan baten emaitza da. Eta danok horregea batzuk alde batetik, bestetik, historiari argibidek bilatzen. Eta lan horietan barnen, inan euskan lan asko talde mailan,
teknikari auzkoek bultzatzen zidaten, hau liburu bat egin behar guekek, hau liburu bat egin behar guekek. Eta, laguntzaile hon bat izan nun, Joseba Burdain, alba lanen ibiliana baita ere, oan jubilatua. Eta bilon arten, eman genion forma eta liburu hau batera genuen aurrea. Eta, horra azaltzen dira, nahoari buruzko ikerketak, gehi aurreko itsasontzik nola izan ziteken, nahoan estruktura horiek desarrollatzeako ze pauso etorri ziren, pixkat erakusten du liburu horrek. Eta baita ere, naho izatetik armadarako egokiera, bilakera hortan, ze pauso eman ziren. Osak egiten dut ikuspegi orokor bat. Norbaitek eskuratzen baldin mau liburu hori, akuarionen da salgai daude. Naho izatetik, galeo izateko bide hortan, eta hori jok zerrikusi ondila dauka, esate zuten nahoak ziala puntala handikok, eta baldarrak, eta makalak, eta ala ziren, armadarako pentsatuta eginak ez ziren, nahoak ziren, arrantzarako eta komerzialmente karga handik ibiltzeko itsasontzik, eta ordu betan aliatu behat, hemendik gara, ez, orduan marka izatezan, hemendik gara, iritsi behat. Egun bat bazako aldet, ez digin portik, iritsi behat. Nola iritsiko noiz? Erraminta hon batekin. Itsasontzik ondo indako, sendo indakok, eta hemendik ternura jun eta etorriteko denborak balioko zuen, baina ez hainbeste. Gehiago balio zuen, sendotasunak eta garantiak. Hemendik azkar junara, enbarkazio harinokin, gutxillo kargatu behar, gutxi kargauta datorrela aberik izateko arriskua itsasoakin, batekin, bestekin, arrantzatutako guztia, hankaz gora jutiak, ez du ezertako balio. Jun berdezuz, garanti osoz, eta naho hauek garantia zuen, jun arrantza honak egin, eta iritsiko zirela. Orduan, ontzi holetan dare, emate ziren horrei, garantzia handia itsasontzik sendo egiteko. Eta armadakok komeni izaten azkarrak izatea. Eta azkarrak izateko hasi puntala gesten, estutzen, luzatzen. Baina pauso horrei hasiera emateko naho bat egin zen, hemen justu. Naho de Juan de la Salde, tesorero del rey para la carrera de Indias. Leno Lurdezek aipatu duen bezala, hau erregien ingurun zebilen hori joko familiko kide bat zen, eta lortu zuen naho hori egitea, eta naho arrantzako eta garraio naho berren gerrarako pentsatuta. Baina zaila izan zen ziaro lehuntzia izan zago, baina ala eta guztize hemen egin zen. La fabricó esta no en Orio el maestre Anchón de Yerobi y sus oficiales carpinteros en 9 meses. La traza de la misma la realizó el maestro Juan de Calatrás, de Rentería. Se entregó la fábrica de la nao para el día de la fiesta de San Juan, año 1578. Eta neurri datosti. Kodotan da, dokumentu hau, Selmajuz lehiek aterazun oinatiko artxibotik. 85 kontratu konstruzioko eta aitakoa da. Eta itxasuntzionen neurri dia. Luzerua 57 kodos, 32 metro, ila 33 metro luzen. Kubiertan ertzen neurtezan, kubiertatik kanpakok ez zian kontatzen. Kubiertan nagusian, 32, 35. Kila zuen, 18, 67, pentsa. Kila eta eslora, brankadak ematen zion eslora. Zabalera, 9,62, 9 metro 62. Eta ez dut intzituzten, armadarako pentsatuta, baina lata guztize pentsa, 9 metro eta piko zabalen. Puntal de trazado 6 metro eta 32. Aurreneko, kubierta principal 6,89, ila 7 metroko puntala eta jetxila zeukan, leheno bestetatik.
Olako detaile asko etortzea dokumentuetan, da detaile horien arabera, nik desarrollatu dut aurrena ikusi den planua, eta bain ikusten izaten, hau, modelo erdila da, eta modelo erdi egin dituen bat baino gehiago, jakiteko ze desplazamentuk atera ziteken. Hori liburun barrun esplikatzen dut ondo. Preparatu egin duen pileta bat urakin, pileta kalibratu bat, propio hortako ina, eta antzartu itxasontzia bera, markak jarrita, eta zenbat zartzen arabera, ingenierio batzuketare baginen, da datok hartzu eta datu aietatik ateratze ginen, ze tonelaje, ze karga ekarri zezaken da, bar. Bueno, Galeoiak desarrollatu zian geho, estilizatu zian, zehaun dira. 17. mende bukereako ja, gaztainetak, hor, zeikusi handia izan zuen baita ere, eta biztan dakazuen hori, 1668-tik 80 tartean egindakoa da. Galeoi hori. Hori Kolindrezen egin zen, baina Kolindrezen hori ere ikitzeko Gipuzkoatikan 500 arruz eta bestelako ofiziotako jendia eman zen. Hango grada preparatzeko eta. Eta Uzurbiko Inazio Sorobak lortu zuen itxasoratzeare. Horratik jartzen dute memiztan. Ibili nun eskuartean, gara hartan, itxasontzeo binun garaian, zemat Gipuzko hartzean da izenak da. Ni ziur nago hori jotarrak asko izango zirela baita ere. Orduan, ni pixkat gaztaine eta gaztaine omena egiteko pentsatuta eta baita ere itxasontzi hau trazatu zuena, proiektua preparatu zuenak, hemengo jendia zen. Jeronimo degia bat, Amaz, holako Uzurbiko jendek eta ziren. Orduan, zatezu, holako lanak egite zizkiten da haien oroitzapenean. Bueno, Joia, 18. mendean, Lurdezek aitatu du, 18. mende hasieran 1715 eta 17 bitartean Orion 3 bajel nabio eraiki zituzten. Hau euskera zen, ez dut denboik izan, baina erdera izango izan lortu dudan dokumentuen zati bat. Bajeles fabricados en Guipúzcoa entre 1716 y 17. Por el Real Orden de 25 de marzo de 1715 se dispuso que los 6 navíos se les pusiesen antes de botarlos al agua los nombres de el Real San Carlos, Santa Isabel, San Luis, San Fernando, San Juan Bautista y San Pedro. Para dirigir estas construcciones le fue asignado a Antonio Castañeta que debía de tener, con algunas correcciones, la base de sus proporciones para los cañones de 60 cañones. Egin zituzten, eta geho, bota horrein da ondorenen, neurtu zituzten, eta kilazun, 35 metro pasiak luzera, eslora, 52 metro. Zabalera, 10 metro pasiak. Eta puntala, aurreneko kubierta, 5,55. Toneletan, 918-tik 970 bateko aterazien, zeio itxasontzi hauek. Eta itxasontzi bakoitzetan, 82 gizon, 482 hombres, tripulazio jokote ziren itxasontzi hauek. En pasajes se fabricaron los navíos por los maestres, uno José Castañeda y los otros 2 por los hermanos Simón y Felipe de Celarain. El navío San Pedro dio 950 toneladas de arqueo, no de desplazamiento. San Carlos y Santa Isabel, 961. Botándose al agua el San Carlos y el Santa Isabel el 7 de septiembre de 1716, en Umberen, y el San Pedro el 26 de febrero de 1717. En Orio, los navíos fueron fabricados por los mismos maestres, hermanos Simón y Felipe de Celarain. El San Luis, el San Fernando, el San Luis tenía 918 toneladas, el San Fernando 929 y el Real San Carlos dio 954 toneladas. Todos ellos de 60 cañones, botados al agua los 2 primeros el mismo día que los 2 de pasajes, el 26 de febrero de 1717. Bi itxasontzi egun beren uretaratu Urrion. Baina, hirugarrena, el 11 de octubre del mismo año. Horrez esan edu,
hiru itsasontzi handi horiek batera eraiki zirela. Imaginatzen zate hiru itsasontzi bat diken izango zen, bestia hondartxikian eta bestia Elizako gradan. Ze jende pilak. Eta garai hartan horiok 750 biztanleo beste egitzen izango. Hala, milatik behera bintzat. Eta lan oidana koordinatzeko eta ibitzeko dia gauza harrigarrik. Eta, bueno, nik hemen azpi, bai, bueno, ez tarriaren eko lanak indakat. Eta ja, bukera emango jot. Hemen azaltzen den plano hau da, 1712an gaztainetak diseinatu zuen, eta plano honen araberan eraikizian 6 itsasontzi handi horiek. Bitu ze plano txukuna egin zuen gaztainetak gara hartako. Eta segidan, hau litzake, maketan ikusita, itsasontzi motori, aipatu den motori, holako hiru itsasontzi, batea hemen hori joan, beste hiru pasaia, baina hiru hemen hori joan. Eta beno, horrekin ja bukatu itete, zatik bestela pasen naiz. Bueno, besterik gabe, eskarrik asko, harreta jarri ez eta... Holaxe, oain galderak norbaitek zerbait esan nahi baldin badu, bai lurtezei o bai niri, ikustet guztua o ipordik peatuta duela azintuetan da libratu baino leheno, galderan bat baldin badu, bota lazai. Zubia esan dugun bezala, 1850en zituan eraikitzen, da 1853an bukatu. Ordua bitarten zubik ezuan. Horioko herrioak azkenengo zubila, aginako estazioko zubila hori guen. Hortik beraia beste zubik ezuan. Orduan, Usurbilen itezian konstruzioak zubi hortatik gorako gituan handik, itxasuntzi handik. Hortik gora itezianak, zubi hortatik gora itezianak, oso enbarkazio txiki gituan, fluialak gehien bat. Eta Mapilen da Uri Berrin da intzian itxasuntzik, hor Mapilen intzian itxasuntzik galeo jaundinak, San Jose eta San Joaquin. Bat oan lokalizatua dagona, Kolombiako uretan, izugarrizko tesoro urria, emetzekak. Eta San Joaquin horren atzetik zabitzak, San Jose, ateran daia. Barkatu, baino dokumento askotan agertzen da, bai hori baian, zubia, esan duzu 1850etan erekitzen dela. Lehenago ez dago zubila, eta dago garraio publiko bat agertzen dena dokumentazioan dela Barco del Pasaje, que dela jendia eta merkantziak eta animaliak eta dena pasteko alde batetikan bestera. Eta hori agertzen da herri askotan, Zumaian de bai agertzen da, adibidez Zumaian agertzen da alargunat eta jende pobrea herrikoiak bapatu berdutela gutxillo odoain pasten direla. Eta Donibanen adibidez, garraiatzen dutena direla batelerak, dia emakumeak, eta ez da kasualidadea, batelak emakumea arraunanera paseikoa batelerak izena dakatena. Orduan, zubia bai suposatzen du arazo bat, baino de bai, dokumentazioan agertzen da, egiturarengatik eta geografikoki nola den itsasontzi handia asko, bai Orion eta bai Usurbin erekitzen direna, bukatzen direna mastillak eta jartzen Paseiko portuan. Orduan, hemen dago kofradia, San Nikolas kofradia Oriokoa, San Pedroen kofradia egiten duna da lastrean, bultzatu, itsasontziak eta hor bai arazo batzu daude Orio eta Usurbilen. Atoatzekoan eta hori dena. Orduan, itsasontzia handia asko bukatzen dira Pasaian. Zergatikan zati Pasaitikan ateratzen ziren bai Amerikara eta bai gune askotara. Bestaldetikan erekitzen denian zubia, Mutiozabaltzan duten bezala azten dira lan egiten Usurbilen, baina itsasontzi kiki asko egiten dute.
Eta horregatikan arrazoia bat ideiarekin itxasuntzia handiagoak egiteko eta ikusi duguna lehenengo diapositiba da lehenengo egiten dena, lehenengo Mutiozabal da horregatikan ematen da hori jora. Eta debai zergatik Mutiozabal oso listoa zantzen. 1880 markadan dago kostaren lege bat dakala bere alde txarra eta bere alde ona. Eta alde ona da, baldin badago lur saia bat, harin eta enbil eta inguru hoi, ez dakala, ez dula emartzen onura eta ez baldin badago edozein, ez baldin badago industriako eta herritarrak ez baldin badago ibiltzen, ez baldin badaka balorea, eskatzen duna lehendabiziko ematen zaio doain. Eta Mutiozabal familiari hoi kostatu zizaion 0 patatero, eserrez. Orduan Miguel Antonio sakan informazio hoi eta horregatikan ereikizun hori. Arazoak esan zitun gero, zergatik zantzun erekitzen zula gauza baterako eta gero zantzen besterako. Eta debai, alde txarra eta horregatikan untzigintza desagertzen da Usurbilen, lege hau de kostak esaten du distantzia minimo bat esan berdula marea, iotzen denian marea, vaporezko makina eta tresneri modernua sartzeko. Orduan, Miguel Antonio Mutiozabal nahizun esartu makinaria handiagoa Usurbilen, eta nola kostak kontrolatzen duna estatua da, ez zioten eman baimena hori, eta azkenien horregatikan ja usten du, ateatzen zaio gaizki Andreita itxasontzia Usurbilen, eta ikusita ez dakabala legalki aukera sartzeko tresneria modernoa, zatik hartzen du onenetatikan onena Alemania eta Inglaterratikan, iteko bai arostiko lanak eta itxasuntziaren lana, horregatikan ja erabakitzen du Usurbilen kokatzea bere untzigintzaren negozioa. Baina Zubilak, suposatzen du bai untzigintzarentzako arazo bat eta bai desagerpena bat lana batena. Dena den, Zubila irikite itxitezen modulu bat zeukan. Nik leheno aipatu, rotorra zeukalat hori. Eta horratik jarriet plan orduan baita ere, Zubilen kokatuta, Uriberrin egin zen itxasontzia hondilena Venus izeneko fragata, eta harren neurriko silueta dakat jarria. Baina mazazpigarren mendean zen Zubila? Ez. Baina Uriberrin Jose Manuelek intzun fragata, 1860 eta ez da urtetan, eta orduan ja Zubila inaz egon. Eta Zubila, ziur hasi Mutiozabaldarrak hor eskua zartuko zuen Zubila irikite iteko gara hartan. Gorko goiko industrian pasua horitanak errespetatzeko. Zaldua zegoen de bai kompetentzia. Eta beren artia tiramira bat sosten. Orduan familiko paperetan agertzen ziren, kompetentzia ziren azken finean. Eta dirua. Bai? Argazki baldo itxira zea horrek. Argazki bai, zenena? Zubiko itxira hori zuen. Argazkia irikite itxinta ikustean argazkiek ezaiak topatu. Baina gumutiko eskorra ginala azpin zartute bitze ginen da rotor horrein aldamenen zeotean hau eta zer ezotean da gehitzen galdezkaz eta gure amak ezatezin Zubila irikite itxite zan garaian askotan umek eskolatik atean, rekerro garaian igual hemen zeramika, ladrillo zeramika barkua zartzezala. Bere batzutan ikatzakin, bestetan harriakin, geurna materialekin kanpatera bai. Ua zartuta aterea egiteko momentua rekreon zan garaia baldima zan, utzi itezilela, aur da nahi Zubilen gainen jarri eta Zubila iriki ititxi umekin itezuela. Anedota betzela. Bai, hori joaldeko moduluan. Figatzen bazeate, hemendik garazua ez dela. Matxoia zeukak, arku medio puntuak egin da. Arre gainen, labratuta zirkulua zeukak, borobila. Eta aldamenetan zezkak hankalajek. Oandik burnipuzka batzuk bazazkekan. Dirudienez, hor rotorra, eukiko zin baze bat, baze harren gainen kurpiltxikikin, nik batzen dauk, engranek eta bazitula. Harri nola ere ite zituen, manibela batzukin, biela baten bitartez,
Nik entzun izan duen nirean, garita bat zekala gainen, zubinen gainen, leundan egutxien pareno bezala, eta handiken ere ite ziluela. Biela batzun bidez, eta iriki eta itxi. Ite zen. Hala ere, zubia intagero erabiltzen da zerbizio hau garraio itsasoarena. Mutiozabal, gaur egunean dagoen Nuntziola dago rampa bat hor, eta daka pleito bat, udalarekin, esanez, abertzenena zen eta zera erabilera ematen zizaion rampla hori. Abertzen eremu publikoa o pribatua zen. Zatik, beak erekita gero Untziola, baina Untziolan de bai itxian, guan egin dutena etxe bizitza, korrontzen eskabetxeria bat eta hori dena, hortik kanpastentzia eta beak erabiltzen zuen eta hor santzen istilu bat eta erabilera eta dokumentuak esartzen dute. Duan, askotan gezurra dirudi usurbilen egitea 1200 galeoiko tonako galeoiak, baino fisonomia eta nahiko ondo eta babestu behar duzute, natura, ondarea bezala, ingurune hau, Orio ibaia nahiko ondo konserbatzen da, baino lehenago handikan zabalagoa zen eta ura gehiago ematen zuen. Azkenian, eraikuntzak eta dena joten dira bere leku naturala galtzen, eta azkenian gunea ibaiarena desagertzen da. Agertzen da dokumentazioan gabarrak eta alak iotzen zirela Zubietaraino, oso errez, eta dago proiektu bat, eta memoriz hitzaiten nahi naiz, usten du dela 1580 nahi dutela egin gabarrak, egin azpiegitura bat ibaian, iotzeko gabarrak Tolosaraino. Eta hor agertzen dira irungoak eta esatuteken anainez dela Txina. Kebea dakate lentasuna gehiago, hor dago Bidasoa ibaia eta Nafarrotikan, Sant Esteban eta oidena, ekartzen dutena, eta hor dago beste proiektu bat bai egiteko. 19. mende arte, azpiegitura garraiatzeko autopista dira ibaiak, horregatikan hain importantea dira. Esan dugu, egurrarena eta oidena eta ibaia, eta hemen dago beste lanbide bat oso lotuta, itsasontzilarekin, eta oso garrantzitsua da, eta igual gaur ez diogu ematen garrantzia, baina nizaten dut diela los Yupik, 18. mendeko Yupik. Eta dira hiriaren jabeak. Eta ikusten da sekulako eskaera dakatela, eta gainea oso mutur finakoak eta oso txurito jartzen dira, zati jartzen dute baldintzak oso gogorrak, eta beha nahi duten baldintza garraiatzeko egurra. Eta ikusten da dela talde bat oso importantea hori jon, eta ez beste herrietan. Orduan, kuriosidade bezala, beste ondarea, ibaiarekin lotuta, dago burnigintzarekin lotuta, aingura sankorak egiteko, ke proiektua nagusitasuna dakazute de bai hori ibaian, orduan, untzigintza da gauza bat, baina untzigintzarekin daude hainbat arloak lotuta, eta gune oso berezie da. Benetan esaten dizuet, benetan. Beste galderen bat? Ni bai, Jesus Mari, Lourdes, nire partetik eskerrik asko, ez nun pentsatzen hitza hartzia, baina gauza bat entzun dut eta nahiko nuke matizatu. Zoragarri da bezalako errekide bat eukitzea, holako lan isileetia urte zurtze eta gaur zuri eskerra inbeste gauza jakitia. Eta esan dezu arantza txiki badakazula, bere garaian dike marea alatzen nulako marrastu eta erreserboa dakazula horietzen nulako marrastu, ibai ondoko etxekitea kongaldu intzala, nik pixka nahiko nuke izaurekin arantza hori pixka kentzia pena matei sentipen horrekin berintzen nik uste aldrebes miratu behar dula. Ez da zen bagoza dazkigun zuri esker, eta hitza beren dituna aprobetxatu arantzak enu eta nire esker hona eta herrian aldarazteko. Bai, eskerrik asko. Azken finean, gauza gertatzeia bezala, ala behar dulako, Orduan, pena handia egin, baina hori hola gertatu zaigu. Ez da gaueltik, baina, hor gatzea. Eskerrik asko, besterik? Ondo afaldu.